Euskal Idazleen Elkarteak mentoretza literarioa izeneko egitasmoa jarri zuen abian, eta urte amaierarekin batera aurkeztu zituen bigarren edizioaren nondik norakoak jende aurrean. Zer da mentoretza literarioa? Zeintzuk dira egitasmoaren helburu nagusiak? Programa honek nahi bi eman idazleei, hasiberriei esan nahi da, veteranoagoen esango duten laguntza idatzi dezaten, barruan dagoeneko daukaten proiektua edo izan dezaten prozesu horretan guztian esango nuke lagun bat, mentore bat. Programa honetan ere interesgarria da, idazleak nolabait azaltzea, ikusi duen bideo horretan zer zailtasun aurre ikusi dituen, nolabait hori izango delako gero programa honen funtsa, mentoreak lagundu beharko diolako nolabait, korapilo horiek askatzen. Alde batetik, berak badaki novela proiektua aukeratu dute. Idazle mentoratua Gorka Saltzes izango da, eta idazle mentoratzailea Nerea Loyola. Bera hainbat urtez forma hartzen joan da nire buruan eta gehiago prokrastinatzeko aukerarik ez izateko aurkeztu nintzen deialdira eta orain kristolako ardura sentitzen dute. Proiektu bakoitza singularra o partikularra da eta pentsatu nahi dut gai izango naizela laguntzeko, baino bertigo horretatik zalantza pila bat eta kezka pila bat, ilusio handia ere bai, eta ikusiko dugu. Mentoritzaren gandik espero duana batez ere da egitura bat jasotzea. Ni poesia gintzan aritu naiz orain arte, eta ez dut esan hor egitura bat ez dagoenik, baina novela batek iruditzen zait ez jakintasunetik edo hasi berria denaren ikuspegitik behar duela bestelako egituraketa bat, behar duela bestelako ezagutza tekniko bat esan dezagun eta alde horretatik nik ez daukadana edo ikasi behar dudana eskuratzea espero dut eta iruditzen zait nireak hor lan itzela egin dezakela. Idazleen Elkarteak programa hau martxan jarri zuenean eta ikusi nuenean zer eskaintzen zuten eta zer ari ziren planteatzen, ikusi nuen aukera bat, orain arte modu informal batean egindako hori, modu formalago batean egiteko, denbora eta arreta lasai dedikatzeko, ezagutzen ez nuen norbaiten proiektuari laguntzen saiatzeko, ez? Hitz egiten dugunean Bigarren Mundu Gerraz eta hitz egiten dugunean Italiar erresistentziaz, inkluso hain ezagunak diren abestietan eta mundu osoko ondare bilakatu diren abestietan, ze presente dauden garai horretan borrokan aritu ziren gizonak, baina ez emakumeak, ez? Eta agertzen direla beti, garraiolari moduan, komunikatzaile moduan, baina ez inoiz ez borrokalari moduan eta armak eskuan eduki zituzten pertsonen moduan. Gorka oso eskuzabala izan da, bere proiektu hor mahai gainean jarrita, nirekin konpartitu eta konfiantza hori jarreta. Eta nik irudikatzen detena da dialogo bat, irudikatzen den nire burua edo nahiko nuke izan Gorkarentzat ispilu, pixkate bere kezkak eta zalantzak nonbaiten ikusi ahal izan eta askotan ikusten ditugunean edo beste norbaiten begietan edo ahotan entzuten ditugunean beste norbaitek galderak egiten dizkigunean lortzen dugu iristea bestela iritsi ezin gaitezken lekuetara, ez? Beste alde batetik, fusilatu baten memoriak saiakera proiektua aukeratu dute. Idazle mentoratua Paulo Alberdi izango da, eta idazle mentoratzailea Pako Sudupe. Ni neuk mentore bat izan dut, extraofiziala, ez ofiziala, baina Jose Azurmendi. Aurten hilda eta nolabait kontuan izan dut, berak nirekin egin zuen lana, nik ere ez berak bezala noski. Baina beste modu batera, beste bat egin zergatik ez egin, ez? Nolabait sentitzen naiz pixka bat nire karrera literarioaren amaieran eta beste bat animatu horretara, beste gazte bat, eta ikusi nuenean proiektua
nik hola landu ditudan gaietako bat izan da Gerra Zibila eta ikusi nuenean hori zen, hemen aukera bat daukak eta zergatik ez aprobetxatu. Nik banuen dagoeneko lan bat egina aurretik, Jose Sagarnaren fusilatzeari buruz, banituen hor testigantzak, banituen hor banuen materiala, eta beldur nintzen nolabait geratuko tezen lan hori publikatu gabe edo inor gehiago ezagutu gabe, eta pentsatzen nuen merezi zuela publikatzea edo jendeak ezagutzea, ze badago historio bat nire ustez oso interesantea dena, eta uste dut interesgarria izango dela jende askorentzat. Ikusi dut baduela materiala badagoela talentu bat, eta handik landu egin behar du, baina nik uste harreman polita lor dezakegula bion artean, egon daitekeela, eta hortik lan poli bat atera daitekeela, atera dezakegula. Egia esan izen eman nuenean, enekien zer espero, ez da kurtso bat Pakok esan duen moduan eta Gorkak esan duen moduan, nik izen eman nuen, baina benetan enuen espero nire lana aukeratuko zenutenik, ez da, eta orduan bertigoa kurtso bat aukeratu izan nintzela esan zidatenean, eta gero alde batetik posa, gainera Pakorekin egongo nintzela esan zidatenean, ikusi nuen berak lan handi egin duela frankismoari buruz, lan handi egin du Gerra Zibilari buruz, ziur naiz lagunduko didala, bai idazten eta baita historia arakatzen ere, eta orduan alde horretatik uste dut harreman ona egingo dugula biok.